Oianetik badoaz Animaliak, handiak ta txikiak, animaliak, oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak, animaliak, Zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil, zuge arrastaka dabil. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak, animaliak, oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak, animaliak, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa, txantxangorria egandoa. Oianetik badoaz animaliak, handiak ta txikiak, animaliak, oianetik badoaz animaliak, handiak eta txikiak, animaliak, barraski